Berrogeita zazpi baiet. Horietarra hauek indarra nola akusten ari diren. Zoragarriak, igiak ere, dotore. 1163 kilo. Ignacio Oliden aita, hor dago larik, Zenia, Iñaki. Kopurua, asmatu eskero, zuek esaten duzuen kopurua. Asmatzen baduzue, biltzen den diru guztiaren erdia zuretzat. Baina horretarako asmatu behar. Plaza kopurua. Ni pista eman dizue, 47 baiet. Arria pasen da, eta orduan bere lekura bueltatu behar, eta hauain zenbatzen da, hauain bai. Zenbatzen dugu 19. plaza. Harin ikusten dugu garraiatzen dutela Arria. Hogeita bat. Bai. Oraintxe bertan, 15 minuto eta 22 plaza. Aurreko Idiparea, Rafarenak, 20 plaza, hauek 22. 47 baiet. Osondo, Zangoza Meningadeko fanfarre gaztea entzun dugu, eta ikusten ari gara interes handiekin. Idiproba, 27. plaza, 18 minutu. Hogeita 7. plaza eta 18 minutu. Zangoza Meningadeko fanfarre gaztea entzun dugu, eta ikusten ari gara interes handiekin. Idiproba, 27. plaza, 18 minutu. 19. minuto, 29 plaza. Minuto bukatu dira, 20 minuto kiniela banatzailea, bukatu da kiniela saioa. Elio, kiniela bukatu da. Bueno, a ver, Gabriel, amaiari bai, esesio bat ingo jo. Vale. Gizon apustu egiten du honek, emakume honek. Momentu honetan, 20 minutu, eta plazako burua, 31. 10 minutu bukatzeko. 47 baiet. 47 baiet. Bai. 22 minutu.
datorren urteko plaza lortzeko ere Astigarragan. Lanzaitarretaren iria 25 minutu betetzear eta 28 garrena osatzear dijoazte. Osatzeko bidean bi. Ea ikatza, aditua, estatua, langintza horretan. Herria diren iria ditugu, Iñaki hori denek ekarritakoak. 40. plaza ondo. Bai. 41 garrena. Azkeneko 3 minutu, a ver, jendiaren txaluak, eta animo nun gabe, txalo dia! 42 garrena, 3 minutu eskaz bukatzeko! Irien pixua, 1.193 kilokoak! Venga Iñaki, ondo, elegante eiz, Astigarra, Santana egun handian. Artean, ikona handiaren iditrobak Astigarragan. Bi minuto, bukatzeko, 43 garrena egina, 44 osatzea, 44 garrena osatzear. Minutu tardi bukatzeko, 44 eginean, 44 eginean, 3 gehiago baiet. Urduri gauden hemen, haber osatzen den, 47 plaza. Hemen ikusten ditugu kirielak, bate 50, handiena 50, 49, 48, 47, eta gutxiena 51. Eta gu 47, emetikan. 47 baiez! Berrogeita zigarrena, zenbat demora? Zenbat? 29 tardi, 29 segundu bukatzeko, 29! Berrogeita zigarrena india! 20 segundu bukatzeko! Apa Iñaki! Kafe baten alde, kafe! Apa Iñaki! Bai! Esan edu, txistu hendik! Bai! Iñaki! Txala handia! Kafe bat dugu! Barkatu txantxaketa, broma bat izan da, besterik ez. Denon posarako. Oso ondo ikatza, oso ondo Iñaki. Bersolariak entzuko ditugu, ondoren kupelari buelta emango diogu, eta kinelan emaitza. Vale, txon pixka bat.